Basakeriak egin dira homosexualen kontra. LGTBI pertsonak represaliatuak izan dira frankismo hasi aurretik, bitartean eta ondoren. Leide Bagos y Maleantes. Elektroxok eta guzti erabiltzen ziren homosexualen kontra. Elektroxok. Mugimendu LGTBaren erronka politikoak beti, lehendabizikoa ez, existitzeko eskubidea. Gaixo mentalak bezala definituak, homosexualak, geroago transexualitatea, toki askotan eta hemen barnez, kartzelan sartzeko mehatxuarekin, nik ezagutu izan dut jendea, ez, lege horrekin kartzelaratua izan zena. Ez. Eta badirudi ere egon zirela reformatorio antzekoiek, ez, homosexualak, sendatzeko toki horiek. Ankraitzeko espetxean ere badaude lekukotzak eta osea maritxu izateagatikan homosexual izateagatikan atxilotutako pertsonak asko izan omen ziren, osea espetxeetako bat izan zen. Emakume lesbiana batek egin zuen estudio bat errepresioa emakumeen arloan, lesbianen arloan. Eta oso emakume gutxi kartzelara. Baino hor berriz topo egiten dugu sakonean zegoen arazoak, emakumeok ez dugu sexualitaterik. Zen konsideratzen emakumeek sexualitaterik zutenik ondorioz, ez zegoen lege urraketarik. Stonewall, 1969an gertatutakoa, pap bat zen eta elkartu egiten zian homosexualak eta transexualak ere bai, zin dugu ditugu horiek aztu. Eta poliziarekin borroka hasi zen eta borroka potentea izan zen haien artean. Enegarren sarekada egitera zihoala polizia sartu zenean, izan zen lehenengo aldia jendeaia nazka eginda poliziari oldartu egin zitzaioneko lehenengo aldia da. Oldartze horren ondorioak izan ziren liskarrak. Eta liskarrak luzatu ziren antza denez hainbat egunez. Eta orduan hori geratu da ikono mugimendu LGTB-ren barruan. Eta gainera, ekainaren 28an gertatu zenez, handik aurrera mundu mailan 28an ospatzen da LGTB-ren eguna. Mugimendu autoeratuak frankismoaren amaierarekin batera hasiko dira, 1976ko Durangoko liburu eta diska azokan Euskal Herrian ideia, Antonio Quintanak Imanol Alvarezi proposatzen dio Gay Liberation Front moduko bat egitea, Britania Handian berak ezagutu zuen mugimenduaren moduko bat Euskal Herrian egitea, eta egan horrela sortzen da 1977an. Uste dut 83an jada legalizatu zutela, elkarte bezala, eta hortik aurrera erreferentea izan da Euskal Herri mailan. Aintzindaria izan zalako, ez bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan ere bai. Ze uste dut, estatu mailan egam izan zala bigarren elkartea sortu zana sexu askapenaren bultan. Egam izena Euskal Herriko gehi askapen mugimendua bere jatorrian, geroago gehi lez, gehi hori ulertu behar da, bere hitzaren jatorrian zuen esan nahiarekin. Ingelesetik hartua da eta ingelesez oraindik ere gehi hitza erabiltzen da gizonezko, emakumezko eta denak sartzen dira gehi hitzaren baitan. Eta hasieratikan egamen sorreran emakumeek parte hartzen dute, gizonekin batera. Aldi berean, Donostiako asanbladan bat zegoen talde bat, komision de lesbianas, eta elkarrekin antolatzen ziren ekitaldiak. Zen gu lesbiana gisa, egamen zegoen lesbianasko militatzen esan nahi dut. Gu feministak batez ere emakumeen mugimenduan mugitzen ginen. Lehen LGTBI eskubideen aldeko manifestazioa 1977an da Bartzelonan, kronikak esatute 4.000 bat pertsona juntatu ziala, ojo.
Eta, bueno, baina zituzten Rambletan 100 metro baino gehiago egin, ez? Hori izan zen. Urrengo urtean, ja, Bilbon, Sevillan, Madrilen ere egiten da, ez? Eta gero ja Euskal Herrian, 2018an Bilbon. Francisen hilketa. 1979ko ekailaren 10ko goizaldean. Horeretako Iztieta auzoko Apolo dantzalekuan. Kalez jantzitako polizia batek Francis akatzen du eta horrek eragiten du nolabait sexu askapenareko mugimendua Gipuzkoan plazara ateratzea. Vicente Badillo Francis andaluziarra zan, eta bueno, horeretan bizi izan eta berak lan egiten zuen gaueko ikuskizunen bueno, ba, travestituta performatzen zuen. Kontua da Francisek amaitzen duela buruan aurpegian tiro bat jasota. Francis hil eta arratsalde horretan bertan herrian dantzaldia izaten zen Zumartian eta dena bertan bera utzi zuten eta mobilizazioa egin zuten. Eta horrek sortu zuen, baina bapatean mugimendu bat. Eta goatzen naiz, hor bulebarren, nik uste homosexualek deituta egindako lehenengo manifestazioa. Eta jendetza izan zen. Aldi berean egia da represioarekin lotuta zegoela. Eta hemen garai hartan represioaren kontrako sensibilitatea handia zegoela. Francisen gertakaria bai izan zela oso mugarri potentea, batzuk deitzen diote Euskal Herriko Stonewall-a. Nuk esango igual gure Stonewall-a izan zenik, baina bai izan zela nahiko erabaki horra. Gure Stonewall txikia demagun hori da, ze horrek inpaktu handia du ez bakarrik Gipuzkoan, Euskal Herri osoan eta Euskal Herri osoko sexu askapen mugimenduan. Eta hortik aurrera oso mugimendu potente bat handu da herri honetan, ez? Kulturalki ere, bueno, esferrezentzia moduko bat ez izan ematen, ez? Eta horre, urte horretan, 1979an, Ley de Peligrosidad Social hori bertan bera utzi zutenean, Lautxoak egin zuela kanta bat, Liberate, deitzen zana, bueno, izenburuak dena esaten digu, ez? Beste mugarri garrantzitsu bat, Bilboko jaietan, ba, Aztenagusiko kanta jita, osea, nolabait, gaur egun esango genuken bezala, kanta sonatuena, Lautxoak kantatutako Liberate izan zen. Baina horrek asko eragin zuen jendearen gan, seguraski ba, bere burua erreprimitzen zebilen jende bat, edo armairuan jarretzen zuen jende batek hori entzun da lagundu ziolako armairutik ateratzen. Eta Liberate hori, kanta hori, Euskal Herriko sexu askapenaren banda sonoran leku nabarmena duen kantetako bat da. Hortikan aurrera ja hasiko dira ba, aitzindariak, ba, aitzindari maritxu eta lesbianak aurpegia ematen. Lotxa, gure artean bakarra zan, ausartzen zana aurpegia ematen. Areketzun problemaik ez etxean ez inun. Eta gu leku guztietan. Zan nahi dut, ez zala erresa. Eta bizkarrez eman da argazkia atera, eta horrela atera, mediotan. Eta bizikileta martxa, lesbianak ez ziren abatek ez ere ateatzen zian. Besteok, ulertzen, ez gaitzaten ikusi. Orduan zan, ei, marikoiak ateako diela, maritxuak ateako diela, osea, lesbianak zeintzuk dira, osea, maritxuak zeintzuk dira, aurpegia jarri behar zitzaien. Eta hua izan zen, zer kontatuko izut. Manifestaziora jun, alde batean eta bestean gainezka. Jendeak ikustea morboa jendearen aldetik. Nik uste dut, espaloietan jende gehiago manifestazio baino. Morboaren bila, zirkoan bezala,
Hori hasieran horrela izan zen. Ikusten zituzten, ba hori, zirkuko animalia bat izango balira bezala, eta argazkiak ateratzen zizkieten, eta, bueno. Iesa, bai, laroiko hamarkadan. Horren guztiaren, olatu guzti horren zean, hasten da poliki-poliki lekua egiten Iesaren gaia. Horrek dakarren, horrek atzetik dakarren, itzal, beldur, estigma eta kakazar guztiarekin. Horrek suposatzen du eten bat. Hori oso gorra izan zen. Oso horra izan zen. Nire herriko erreferenteak nola joan ziren, ez? Maritxu niretzako oso importanteak eta gehiengoak hiltzen zirenak gizonezkoak ziren, baina jo, kolpea izan zen denontzako, ez? Sarearentzako kriston kolpea izan zen. Claro, ba, batean ustea, oilotegiak, topalekuak, beldurrez, eta zeuden apurtxoak beldurrez. Eta jendea topatzen hastea ospitaletan eta jendea ze baldintzetan hiltzen. Ze orduan hil egiten zian. Zer nolako politika karatu ziren Iesarekin eta ze gogorra izan zen zentzu horretan, ez? Inorri ez zitzaion inporta Maritxuak eta Jonkiak hiltzea, ez? Eta orduan mugimendu eta hau bai izan zen, ez? Internazionalki mugimendua zentratutan zertan, ez? Ba, Iesaren kontrako borrokan, ez? Jendea kalea atera behar izan zen, mobilizazio handiak egin behar izan ziren, elkartasunarik eta handia izan zen, eta segurazki sexu askapen mugimenduak hor bigarren autoeratze zera bat bizitu zuen. Sexu askapenaren borrokaren agenda politikoaren erdigunean jarri behar izan zen Iesaren afera, eta hortik, ez, agenda politiko horretatik, Iesaren bultako horretatik, ba, hasi zitzaion ematen garrantzia sexu praktika osasuntsuei eta prebentzioari eta bar, eta horrek ekarri ditu hainbat kanpaina. Ze orduan, arrisku talde eta hitz egiten zen. Osea, arriskutsua ja gizataldeak ziren. Gero hori desmontatu egin behar izan zen, eta arrisku praktiketa hitz egitera mugatu. Eta jendea berbideratu ez dago arrisku talderik, arrisku praktikak daude. Hildako asko eragin zitun gaitza izan zen. Eta orduan hor hasi zen indar handia hartzen preservatiboen erabilera. Osea, Iesak markatu zuen aurre bat eta ondoren bat. Liberate, liberate, zer marikitan ez un delito, lolo kalles lanza el grito. Libérate, libérate, si estás vivo y no estás muerto, da